adierazpena. Bat, emakumeok bakearen aldeko eragile aktiboak izan behar dugu. Eta itxarospenezko etorkizuna argitu nahi duten gatazkak konpontzeko prozesu guztietan ezinbesteko partaide. Bi, prozesu horietan ezarri beharreko metodologia elkarguneak bilatzea izango da. Nazio, etnia politika edo erlijio mailako banaketa hildioak gaindituz eta desberdintasunetan soilik sakontzen duten jarreretan erori gabe. Topaketaren eta elkarrizketa erabakitzailearen aldeko militantzea alderdi lehorretatik arago. Hiru. Horretarako beti entzun behar da besteek duten egia eta edozein gatazka konpontzeari ekin behar zaio. Demokrazia gehiago eta hobea oinarri hartuta. Proiektu politiko guztiak, prozedura demokratiko eta politiko itunduen bidez, defendatu eta gauzatu alizatea albidetuko duen demokrazia. Lau, Bizeke ditzak izan behar du edozein gatazka konpontzen lagundu behar duen helburua eta prozesu horretan ere emakumeok lan egin behar dugu, gertatutakoaren kontakizun inklusiboa eta giazkoak egiteko etorkizun paterkatu baterako oinarriak zeinti ditzan. Edo gatazkaren zatiketak eta minak izan behar du orainaren eta etorkizunaren elkarrizketa eta ulermena eraikitzeko ahalmena. Eta Bos, bakea finkatzeak, bake positiboaren aldeko apostua egitea dakar. Hau da, bakea ez da indarkerririk eza bakarrik. Bakeak demokrazia, justizia soziala, erald, eraldaketa esan nahi du. Alde horretatik, bakea ulertzeko gai bagara, bakarrik izango gara gai, norgierakoa gehienak gainditzeko.